Eibarko udalak Felix Elkoriribe omendu zuen joan den larun batean txopitea eta pakea saria emanez. Bizitza, zerbitzu publikoan eta guztion onerako eman dutenei hiriak eskaintzen dien errekonozimendu gorena da. Ekitaldia pleno aretoan egin zen Elkoriribe berak kide duen abesbatzak hainbat pieza interpretatu zituen zeremonia aurretik eta berriro abestu zuen omenaldiaren amaieran egunari tonu are hunkigarriagoa emanez. Eibarko hiriak merezitako omenaldia egin dio Felix Elkoririberi diskrezioak, konpromisoak eta eibartarrei eskainitako dedikazioak markatutako ibilbideagatik. Jorge Oteizaren eskultura emblematikoaren miniaturazko erreplika jaso zuen, esfortzu, bizikidetza eta ardura simbolizatzen baititu. Eskerrik asko, Felix, erakusteagatik matematikarik importanteenak, menetan balio dutenak, ez daudela liburuetan. Bizitzan daude, eta hausek dira, ahaleginak batzeak, ilusioak biderkatzeak, lanak zatitzeak eta egoismoa kentzeak, beti oso emaitza ederra ematen duela. Bizitza entregatu baten emaitza, biografia erabilgarri eta zentzuz betetako baten emaitza. 1956an Arragueta Zeharran jaioa, Felix Elkoriribek Eibarrekin lotura estua duen bizitza profesional eta soziala garatu du. Ingeniaria matematikazale amorratua da, irakaslea izan zen eta hainbat hamarkadatan udaletxean lan egin zuen. Udalerriari buruz duen ezagutza eta bere garapenean izan duen implikazioa erreferentzia dira askorentzat. Tengo que agradecer a todos porque todos me han ayudado muchísimo. Todos me han ayudado muchísimo. Y siempre he aplicado las tres palabras en San Sebastián, en todos los sitios donde me he reunido, siempre he aplicado las tres palabras que son creer en lo que uno hace, porque si no cree uno en lo que hace, mal asunto, creer, crear las cosas y a la vez crecer. Esas tres palabras, esas tres Cs, que siempre me han ayudado a hacer. Y luego tengo que agradecer también al pueblo de Eibar. Erretiroa hartuta lanean jarraitu du bizitza asoziatiboan, batez ere Untzaga zentro sozialean. Bertako presidentea 12 urtez bere modernizazioa bultzatu zuen. Bere lana beste arloetara eraman du ere, hala nola pertsona nagusien mugimendua, kultura herrikoia, kantu korala eta Eibar taldearen defentsa, beti ere hiriaren izena leku guztietara eramanez. Ekitaldia irekia izan zen. Gerturatutako hiritarrek txaloaldi beroa eskaini zioten omenduari, Eibarren eta Felix Elkoririberen memorian grabatuta geratuko den egun batean.